Gero, berriz libero zen 25. Oseak egor, apirilen lelekuetatik, gu horren gure arte egon ginen handikoan. Ze, klaro, ia gu berba jatu ginen nien, ia sartute hau esan. Ze, klaro, ikusten duzen orduen lehen milizianuek, baina oin ziren, Txapelgorrezek, Reketiek, italianu epe bai, da moru epe bai. Ni moru epe ikusen ebaz. Da horrepe itxurez, ezien zerien egote ziren. Da, bueno, darek sartu ziren, niri ganera, behin hori behiak horretan az, bate Txapelgorri bat emoztan. Da, etxeran etako. Jo, honetzen etxeran Txapelgorri zazta. Kendik hori! Kendik hori! Hori gora zekaz, Orduan, noz bajatu zinen handiko bat iberrizan? Hori, 25-erako, 25-ien sartu zienarek, urruntxe. Urruntxe, berrizen sartu zienien. Da orduan, baina hasi ziren, egia abadiek eta danak eta jan segida hasi ziren parroku eta horretar. Baina guk gero ikusi duzen handik gero zer etorri zan.